Han ezinkun egin naiz, 25 urte ditut eta harri jasotzailea naiz. Etxean egia esan, herri kirolak bai izan ditugula presente, azkenean nire aita baserri mundutik dator eta presente eduki ditugu, baina ikusle bezala. Egia da baita ere duela urte pare bat Emarriren eskutik intzan Usurbileko plazan 3.800 harriko harritiraka, 22 emakumez osatua, eta bertan neon ni, eta gustatu intzaiten giroa, eta orduan aukera eman zidatenean aurre jarraitu nuen. Dudik gabe, gustokoena zilindrikoa da, eta zailena edo desatxo eginena batez deno egite zaiguna kubikoa. Teknika aldetik gehiago eskatzen du eta zailago izaten da. Normalean astean bitan entrenatzen dugu, izaten da astelena eta osteguna, azkenean tartean deskanso hori eukitzeko, eta gero nik nire kontua bai egiten dela kardio gehiago edo mendira joan, hori azkenean ere laguntzen dulako harri jasotzen. Bai, parrandak ez ditugu egiten normalen astebukaran baldin badaukau plaza bat iteko edo, azkenen zaindu egiten dugu eta entrenamenduak ere bai. Normalen plaza baldin badaukau, entrenamendua egun batekoa izatea. Azkenen indar horiek gordetzeko eta ez neke hori emateko plazara. Bai, esan bai pandemiakin eukitugula arazoak, azkenean plaza asko bertan bera geratuia, baina ikusten da pixkanaka aidala hueltatzen lehenokoa eta oraingoz prebizio ona dago, plaza ugari ateatzen nahi dira, hasi que ondo. Batez ere lagun giroa da, azkenean elkarri laguntzen geha, egia baita ere pikea da hola, baina pike sanoa izaten da. Azkenean batek besteai pikatzen dio, hobetzeko eta erronkak egoten dira, baina lagun giro izaten da batez ere. Gogoa badu eta grina badin badu, aurrera. Azkenean askotan aurre iritzi batzuk eukitzeia, azkenean emakume badin baga bularreko mina eukiko degula edo ezingo degula pixua altxa eta azkenean dena teknika da, orduan entrenatuz eta gogoa jarriz lortuko dutela. Egia esan Usurbilen hori harritiran bai, baina harri jasotzen nahi zibili eta gustatuko litzaidaken gauza bada, bai Sant Isabel plazan eta baita ere Kalexarreko plazan. Nabari da miresmena batez, ezta? Ikusleen aldetikan miresmena ikusten da, baina baita ere harridura. Azkenen emakume bat ikusten dezunean harritu egiten dizu harri jasotzailea izatea. Eta beti dago aurre iritzi hori nolako bruta dan edo min hartuko du bularrean edo jo ze sasoia dun. Baina gizonezkotan ez da inbeste ikusten harridura hori. Orduan pixkanakagoaz, emakumeak gehiago ari dira harri jasotzen bai herri kirol guztitan eta nik uste dut hori aldatzen dihoala, pixkanaka. Nire garapenean egia esan nik entrenatzailea Joseba Ostolaza dut eta egia esan garantzia asko eukidu batez ze beak erakutsi dit nola egin behar da, berak erakutsi dit ze teknika erabili eta pazientzia asko eukidu baita ere, baina berak badaki zen momentutan nagon, zenbat estutu behar diten eta horrek laguntzen du azkenen motibatzen baita ere guri eta lan bikaina egiten du, egia esan. Ni oaintxe lanen dago Mantrakan basen, dela kamioi tailer bat, eta nik azken egiten detena da ordezko piezekin lana. Azkenen ikasi nun automozioa, aurrezkuntzara ikasi nun, eta oraingoz automoziora bideratu naiz, eta oraintxe. Zenbaki bat. 8. Kolore bat. Gorria. Kirolari bat. Joseba Ostolaza. Plaza bat. Aiako plaza. Pelikula bat edo telesail bat. Akelarre. Liburu bat. Argia. Abesti bat. Zure argia. Sare sozial bat. Instagram. Usurbilgo txoko bat. Kalexar. Sant Isabelak ala Sagardo eguna. Sagardo eguna. Oporretarako toki bat. Kuba.